Gizona, 40ko, 1 metro, 76, 75 kilo. Bilo hori, gorputz eder, sentimentala, eskolatua, umore eta hauski handikoa. Bere zagar erdi bildu. 35, 45 urte. Mea, abila, une gozoak, irriak, bidaiak, makarroniak partekatzeko hotz. Telefono gehi argazkia, otoi. Idatz, 3, 5, 5, 7, 8 zenbakira. Emaztea, 50 urte. Goi maila ikastaroak, biloak beltz eta luze, begi urdinak, ameslari, bateko, eskondua, bere biziko emaztea bil, 30, 50 urte. Harreman etengabe eta samurrerako idatz, 5, 7, 0, 9, 8 zenbakira. 21 urteko gizona, bisex bilatzen ditu, 18, 25 urte artekoa. Egoera berdineko potikoak, diskrezioia handienarekin noizbehinkako harremanetarako. Idatz, 6, 5, 4, 3, 2 zenbakira. Neska, lesbiana, bilatzen neska, lesbiana, batekiko harreman finkoa. Adinak azolarik ez du. Idatz, 9, 0, 8, 7, 3 zenbakira. Soa altzatu eta ordulariari behatu nion. Tenorea aintzina zijoala ohartu nitzen batetik. Laneko ordua nukeen. Eta bestetik, behialako antziaz usten nindoala. Aldizkarien azken ostera ertzean, alatan Espainiak post minberaz zimurdikatu nintuen. Ez jakin jadanik, zein eskutre behaukera. Tatiana, 110 Uzkitzo, 24 ordu, hotel, etxe, biza, ala Jessicaren, berria, menetako zua, beltzinga, 85 gozetia, 24 ordu, hotel, etxe, biza, proposamen artean.